Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Orain bai, behin betikotasunez amaitu dira gabonak eta gabonetako kantak bukatu dira kaskabillo doinuak. Baina gozuk gabon kantak entzen badizkidazu, nik postalak enduko dizkizut. Amaitu dira postalak, bukatu dira gutunak. Ba ez da horretarako egunik aprobosena, izan ere urtarrilaren 7 posta zigiluaren munduko eguna da. Gaurko egunez jaio baitzen Heinrich Stefan, Alemaniako posta sistema antolatu zuen pertsona, eta gainera posta batasun unibertsalaren sortzailea. Euriak lekuz aldatutako itxaso busketak dira. Euriak lekuz aldatu ditu maite ditugun putzuak. Gauak zure begietan amaitzen direnetik. Bizitzak kolorez aldatutako eguzki pusketak dira. Esan duzueneko gaur posta zigiloaren munduko eguna dela, orduan are gehiago sentitzen dut albiste hau kontatzea. Duela hilabete batzuk ohartarazi nizuen, Danimarkako posta zerbitzua ixtekotan zebilela, bada duela egun batzuk, abenduaren 30ean bidali zuten azken gutuna azkena. Ekainean hasi ziren Post Nord konpainiako langileak pixkanaka postontziak entzen, izan ere zerbitzuaren arabera azken 25 urtetan gutun bidezko mezularitza 85%an murriztu da Danimarkan. Munduko herrialderik digitalizatuenetariko bat dela esaten dute herrialdeko ordezkariek, eta online erosketak ugaritzen jarraitzen dutenez, aketeetan zentratzeko erabakia hartu dute. Ojos, el aroma de las flores me envuelve contra las rocas. Daniarrek ez dute gutunik bidaltzen, baina nostalgiko daude. Hainbat eragile sozialentzako dirua lortzeko kendutako postontziak abenduaren 10ean saldu zituzten, eta milaka daniar joan ziren erostera. Txukun zeuden postontziak, zer iruditzen zaizuen, 315 eurotan saldu zituzten. Bueno. Eta pixka bat zaharkituta zeudenak 236 euroren truke. Ez dago gaizki ez, gero etxean jartzeko horrela polik. Baina, antza denez, batzuk gorde dituzte eta erabilera berri bat emango diete. Erabilera hori zein izango den, oraindik ez dakigu. Horrela, postontziri gabeko Europako lehenengo herrialdea bilakatu da Danimarka. Gutunen galeraz gain, 1500 langile kaleratu ditu enpresak. Gutunik gabe astelena iragantzen nahiko triste. Aste artea, aste azkena, ez nuen izan albiste. Ostegunean, ostiralean, larun batean, igandez ez da gutunik batere iritsi. Ez egunez eta ez gauez.
Horixe pentsatuko dute orain daniarrek eta horixe idatzi zuen Joseba Sarrionandiak. Ruper Ordorikak olerki hori hartu eta musikatu egin zuen 1988ko Dabilen Aria diskorako, eta ze beste abesti da album horretakoa, bada oso ezagun bat, Martin Larralde. Eta gaurko egunez, 1782ko urtarrilaren 7an jaio zen Martin Larralde, Azparneko Bordaxuri izeneko baserrian jaio zena. Gorriak, jendarme auto bat bidean, bildo txartean pasatzen. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera, leunigotzen. Amailtzean aitari eneko kaipatutako baserriaren zati bat eskatu zion, baina aitak ezetz esan zion eta beraien arteko harremana zeharo gaiztotu zen. Handik urte batzuetara aitak beste gizon bati bere lurretan belarra biltzeko baimena eman zion, eta horretan ziarduela norbaitek tiro bat jo zion. Martin Larralde jo zuten errudun eta bizi osorako giltzapean egotera zigortu. Pauen preso zegoela Galerianoaren kantua izeneko bertso sorta idatzi zuen gertatu zitzaiona kontatuz Roqueforteko galeretan hiltzen 1821. Eta mitoa jaio zen, Piarres Larzabala Paisak Bordaxuri antzezlana idatzi zuen 1952an, Martin Larralde protagonistatza duena. Bestalde, Pantxoa eta Peiok Galerianoaren kantua abestia bihurtu zuten. Gainera, Joseba Sarrionandia bizkaitar poetak berari eskaini zion Martin Larralde olerki ezaguna. Hauxe bera. Inok ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapiloa deslotzen. Inok ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, koblakaririk behar. Gutunik ez dela iritsiko zioen sarrik, gutunik ez da iritsiko Danimarkara eta begira ze bitxia gutunen amaieraren errudunetako bat gaurko egunez zendu zen. Tira, agian ez da bidezkoa errua berarena dela esatea, baina bai, gaurko egunez hiltzen Nikola Tesla, serbiar-amerikar asmatzaia. Zientzia berez perbertsua baino ez da, azken helburutzat gizateria hobetzea ez badu. Horixe esan omen zuen behin Nikola Teslak eta bazekien zertaz ari zen. Tesla Esmiljanen jaio zen gaur egungo Kroazian 1856ko uztailaren 10ean, 3 urte zituela bere bizitzaren norabidean markatuko zuen gertaera bat bizi izan zuen. Bere katuaren bizkarra laztantzen ari zela, bere eskuaren ukituak txinparta zaparda bat eragin zuen, eta zergatia zein zen jakin nahi izan zuen. Une hartatik hiltzen egunera arte Nikola Teslak bizitza osoa emango zuen elektrizitatearen misterioa argitzen. 17 urte besterik ez zituela, Nikola gaztea oso larri gaixotu zen eta aitak agindu zion osatzen zenean zegoen ingenieritza eskolarik hoberenera bidaliko zuela. 1875an Teslak Austriako Grazeko Unibertsitate Politeknikoan hasi zituen ikasketak. Bienan lan egin ostean Parisera joan zen eta ondoren New Yorkera. Behin hirian, Tesla zuzenean bere bizitzan behin betiko eragina izango zuen gizonaren bulegora joan zen. Thomas Alva Edisonengana. Bakardadean biluzik dantzan, oinak bustirik lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera, iluntasunak hartu egin nau negar malkoak.
Lau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritan tenertean. Edisonek egun horretan bertan kontratatu zuen Tesla, baina haien arteko harremana azkar hasi zen gatazkatsua izaten. Edison korronte zuzenaren defendatzaile sutsua izan zen bitartean, Tesla konbentzituta zegoen korronte alternoa irtenbide hobea zela. Izan ere, Teslaren ideia hobea bazen ere Edison behar zuen praktikan jartzeko. Edisonek kosta la kosta defendatu zuen bere teoria, eta inola ere ez zion utziko irira iritsi berria zen gazte atzerritar bati bere ospea lapurtzen. Harremana eten eta Teslak bere bidea abiatu zuen, urrengo urteetan aspakuntza ugari egin zituen. Esaten dutenez, tartean irratia, naiz eta patenten bulegoak Marconi italiarrari egotzi zion asmakizuna. Nikola Tesla bakarrik hil zen 1943ko urtarrilaren 7an, gaurko egunez New Yorkeko hotel bateko gela batean. 86 urte zituen, miokardio infartu batek jo zuenean. Baina, San Juan katedralean egintzen hilet elizkizunera 2000 pertsona baino gehiago joan ziren, benetako genio baten galeragatik negar egin zuten. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi baitizut hilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxasorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Gutunak ez ditugula idazten aipatu dugu, baina zenbatek idazten duzue egunerokoa. Hemen doa beste efemeride txiki bat, gaurko egunez duela 85 urte Agirre lehendakaria bere eguneroko sekretua idazten hasi zen. 1941ko urtarrilaren 7 zen, 1936ko guda galdu ostean erbestera jo zuen Agirrek, naziek okupatutako Belgikako Lapan herrian, familiaren gandik banandu eta Alemanian ezkutuan sartu zenean hasi zen idazten. Hitler agintean zela Berlinen nola bizitu zen eta Europatik ihes nola egin zuen kontatu zuen eguneroko hartan. Baita Brasil, Uruguai, Argentina, Trinidad eta Tobago, Puerto Rico eta Amerikako estatu batuetan barrena nola ibili zen ere. 65 urtez argitara eman gabe egon ostean, egon zen, ariketa Iñaki Egaña historialariak Washingtoneko Library of Congresseko funts pribatu batean topatu zuen arte. Eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko Guk eguneroko bat hasi beharko bagenu gaur, idatziko genuke hotze iten duela Euskal Herrian. Nafarroan adibidez alerta horian dira asteazken honetan, bai hotzagatik eta baita elurragatik ere. Hotza izango dugu izpide gaurko soian, bitxikeria batzuk kontatuko dizkizuegu eta asteazkena da, beraz musikari tarte eskaini behar diogu. Asteazkenero ohikoa den bezala, doinuetatik haratago tartea izango dugu Gartxot Unzain Letonarekin. Eta zigiluen mundu eguna denez, gutunak lortzeko trikimailuen zerrenda osatu dizuegu. Lehen aldiz berriro tartean atal berri bat izango dugu. Gonbidatua Beñat Balda argi teknikaria. Eta nik Sergei Krikaleben historia kontatu nahi dizuet. Urtarriak 7 ditu gaur entzuleok, eta asteazkena da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Entzuleok, zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi, egunon? Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1101 garrena du barkatu. Bai, 1101 izan behar du, naiz eta guk 1011 garrena jarri dugun. Nire memoria ondo dabil. Ez que Ja, bai, dislexia pixkat, ez? Hola zenbaki bat dantzan. 1101.
1101 hori da. Goizak 10:26 minutu ditu, berandu gabiltza gaurkoan, Urtarrilak 7 eta hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete naiz irratian. Belar artean, bakardadean biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun. Kantu honekin hasiko dugu, ez urteko lehenaz, urtarriaren 2 eta 5 aritu ginen zuekin entzuleoek, baina nolabait bai urteko lehen saio, ez dakit, jarraikortasuna izango duena, legia 2 eta etzi, asteak aurrera egingo duelako, eta aipatu lehen, pegi lekuna lankidearekin, nik egunak daramatza dela esaten, normaltasun horren gogoa daukat, gaur ez daukat hainbesteko gogoa normaltasunerako, begira, bihar jai hartuko nuke gustora, Baino, hemen lana daukagu, inigo. Bai, normaltasuna pixkat igual gainbaloratuta zegoen, normaltasuna gezurra zen. Egizu zer dirudizun? COVID garaietan normaltasuna behin eta berriz aipatzen zuten politikari horiek. Opa. Gogorra, hau, Baina, orduan bilakatu zen normaltasuna gure hiztegiko, ez dakit, hitz gakoetako bat, ezta? Normaltasun berrira, normaltasunera itzuli, normaltasuna... Nik ezakatu horitzapenik lehenago, COVID-a baino lehenago normaltasuna hitza erabiltzen unik handu. Ez, erabiltzen genuen. Baino, normaltasunera itzulera, eta... Normaltasunera itzulera, bai hainbeste. Nik COVID-arekin. Igual, eneko pixkat zentenial delako. Bueno... Zugo jorietzea libratzen, barkatu. Normaltasunera itzuli nik ez dut sekula esan COVID-a iritsi zen arte. Bai, edozein, hola, ez esango katastrofe, baina gorabera klimatikoren ostean, normaltasuna itzuli da ez da gize irira, honeko errepideak ezabaldu dituzte, trafikoarekin erabiltzen zen kontzeptu bazen, edozein bizimodun aldaketarik balego ere, alegia, normaltasuna erabili egiten zen. Bai, erabiliko zen baino, ez dakit hainbeste. Hombre, hainbeste ez, porque de repente, pixkat, bere gaitasunaren gainetik erabiltzen hasi ziren kontzeptua, baino, kontzeptua COVID garaikoa ez da, Ez, zarrago izango da, baino, asko zoikoagoa bilakatu zen COVID-aren ondorioz. Bai, nos ha jodido, txertoitza ere, bai. Eta txertoak urteak eta markadak zeran batzan gurean. Dena, bazeuden 30 kontzeptu COVID-aren inguruan pandemia hitza bera ere. Ez? Google Trends erraminta dauka bilatzaileak, eta hor zuk kontzeptua jartzen duzu eta erabilera agertzen da, eta sekulako gaiurra jo zuen 2020an kontzeptuak. Bai, hori da ni esaten ari naizena. Kontua da, zuek hasi duzuen borroka bat oker zegoela, ez onartzeagatik, orain ari zaletera hemen, Romarioren moduan, ez dakigu zein den Romario. Futbolari bat. Pentsa, Romario jaio zenean, ja, normaltasuna hitza erabiltzen zen. Ez du ezagutzen Romario. Goiuri esan eduna dela, Googleen... Esan nahi duena da, orain txerizarete regatea egiten.
Ari zaten pixkat gaslaitiniatzen. Ez, Zuek esan dezue orduan, ez lehenago etzela erabiltzen. Hortik hasi du, klipa berreskuratuko du. Ez dugu esan erabiltze etzan ikan, baizik eta ez zala hainbeste erabiltzen. Bai. Hori ez duzu esan. Gure txatak egunon, ze ederra txanoa, eskerrik asko gorka, egunon gaztiak urte berrion. Nik ez dut maite etxeko kontuak, ez ditut maite etxeko kontuak, orain hasiko naiz da, ze gauzak. Nik postalak idazten ditut, diote mendik, bai, badakigu batzu jaso ditugu ere gure entzulen artean. Eneko ongitorri, haupa, zer moduz parrandak, Eneko? Hori zuretzako da galdera, Eneko. Ondo egia esan. Nik egin nun urte zarrean eta errege gauean. Dantzan 22 nota jarri digute. Ona dantza, tope, bai, tope. Bastante tope gaude, bai, azpentsa. Nahi beste gau, zukardoanik zigarra. Nik ezertan hasi aurretik aitortza bat egin barriet gure entzulei. Bigarren kafearen entzulei. Atzo, urtarrilaren 6, errege eguna, 2026 urtea, hemen izketan ari zeizuen Inigo Asensio Lurbidek, ez zuen kaferik hartu egun osoan. Espainetan kolore falta, tardark ezurrak izdia erira. Dari nahiko duzue jakin zergatik eta... Bai, kontatuko izuet. Bai, kontatu. Ikin nintzen aje pixkatekin. Bezperan kriston afaria egin da, eta parranda luzetxo egin da. Eta nere buruak izan zuen, goizeko behar nuen, erregak etorri ote ziren gurasoen etxera, eta anaia eta jobak, eta koñata, eta antxe, eta... Bueno, kafea prestatuko dut, eta jarri nuen, kafea bere tokian, eta makina piztu nuen, eta auta beste. Eta hori, nik nire buruan kafea hartuta joan nintzen, eta gero bazkaldu, eta bazkal ostean oraindik aje pixkat, eta siesta, eta ja arratsaldea zan, eta telebistan etxean proiektorean hor pelikula bat ikusi nuen, eta gero telesail bat, eta olako batean, sukaldean nengoela ikusi nuen nire katilua kafe makinaren azpian, eta bapatean nire buruak klik egin zuen, gaur goizean ez duzu kaferik egin. Eta honek suposatzen du, arratsaleko 7 direla, eta gaur egun osoa daramazula kaferik hartu gabe. Eta ja nuen hartu, klaro. Eta horrela kontati ezazueket, kaferik gabe bizi izan nintzela egun batez. Eta errepikatu nahi duzu? Egia esan, nintzen jabetu beraz, nik ez daukate arazorik ez naiz. Ez dakit, hasta potro jarriko kafe hartzeko beharrarekin, nik ez zidan eskatu gorputzak, nintzen konturatuen nola jarrita. Gaur pixkat konpensatzeko 3. daramaten zuleo goizeko 10 eta 34 diren honetan, eta zuzenean zuekin maite dutak elkar banatu behar ditugun honetan. Eneko, zein da zure maite duta? Bira, nire maite duta da familia, orokorrean. Ze gabonetan, nik uste familian, gure etxean behintzat, familian, elkartzeko ohitura dugu. Eta, aurtengo bazkari eta farietan, bazakit oso ondo pasa eta pasaren urteetan, baino hobeto. Ez dakit hoi ala izan da, no denon sentsazio izan da, baino bai, ni gaur, aurten pozik egon naiz, gaunetan. Ze polita. Ona, bai. Nik ere onartu barra daukat, gabonekin bitxinteko borrokak ditu da, eta aurtengoak nahi kondo igaro ditu da. Nire buruari pixkate kirol egitea behartu diot, nire burua behartu dute egun konkretu horietan, niretzat bereziki tristeak diren eta gogorrak eta jasan ezinak diren egun horietan, iaren abenduaren 25 urtarriaren bata, eta horiek pixkatola potolito egiten zaizkit, eta horren nire burua behartzen dut bazkariari kirol sandwicha egitera. Alegia, goizean kirola egiten dut, eta bazkal ostean nahiko goiz mugitzen naiz, argi gutxiko garaia hauetan, oraindik Iluna barra menditik edo ikusteko aukera izateko, eta tira, trikin mailu batzuk horrela baliatuta, eta nahiko gustori garo dituta honak, bai. Ze polita. Orduan ere maite duta ere hortik joango da. Ze egia da, nik txikitan, nire etxean, ez dakit egia esan nondik datorren ohitura hau, baina nik gehiago ospatzen dituen. Gehiago ospatzen nuen errege magoen etorrera, olentzeroren etorrera baino, eta badakit nire ikaskelan etxe askotan ere horrela zela, beste batzuetan olentzero etortzen zen, beste okitxaro egiten genuen, eta azken urteetan, ez dakit, izango da gaizki portatzen naizelako edo, baina erregeak ez dira etortzen nire etxera, edo ez behintzat lehen etortzen ziren bezala ez, eta oso oroitzapen ederrak ditut, urtarriaren 6arekiko, ez? Esnatu eta topatzea, erregak pasa direla etxetik, eta
eta opariak daudela, eta, bueno, horixe. Baina atzo niretzat beste edozein egun bezalakoa zen. Ba, ez dugulako jada, ospatzen familian urtarriaren 6, erregan etorrera, eta kontu guzti hau. Baina esnatu nintzenean, eta ikusi nuenean, elurra, mara, pentsatu nuen, ze polita, egun honetan, bapatean horrela elurra etortzea, ze iruditzen zait badela umeentzako egun bat, eta umei elurrak ilusioa egiten diela. Umeak ez dute pentsatzen, elur honekin errepideak nola egongote dira, edo lanera joateko arazoak izango ditut, edo honek eragingo du, ez dakit ze arazo, ez dakit ze telekomunikazioetan, ez, umeentzako elurra da jolasa. Eta orduan pentsatu nuen, ze polita badirudiela, unibertsoa ere konpintxatuta dagoela, umeen ilusioaren kontu honekin, ez? Telebisa pizten duzu eta ez dakit, badaude aurrentzako pelikulak egun horretan. Albistegietan ere hitz egiten da jostaiuen inguruan. Eta bapatean, horrela mundu guztia egotea aurren ilusioaren menpe edo oso ederra iruditzen zait, da orduan, elurra egun horretan, iruditu zitzaidan horrela ezagit, unibertsuaren keinu bat bezala esanez, gaur aurrentzako, nere oparia, hauxe da. Eta oso ederra iruditu zitzaidan. Baina, uzten badidazue, honekin lotutako maite dut eza ere badaukat. Ze joan nintzen ikustera desfileak eta egiten dira, Olentzero eta Errege Magoak etortzen direnean, eta bai Olentzero eta Mari Domingiren etorreran, eta baita Errege Magoen etorrerako desfiletan, ikusi dut nola pertsona helduak jartzen diren aurretik, eta beraiek lehen lerroan ikusteko ez dakit zer, edo ez dakit ze karamelo lapurtzeko, edo ez dakit ze asmotan, jarri beharrean azkeneko lerroan umeentzako ekitaldi bat dela ohartu gabe. Edo ohartuta eta bosta xola, edo ez dakit zer gertatzen den, baino mesedez, umeentzako gauzak umeentzat izan daitezela. Nik beste maite dut txiki bat badaukat, eta da, ostiralean izan zen, ostiralean aipatu genizuen, ostirala zen? Astelenean, gaur da asteazkena, nire burua, astelenean markatu, Juno Romatet gure antzela, eta aipatu nuen nire airpotak nire eskutatik urrun zeudela, eta utzi genuen pixkate... Bilatu izuzu? Bilatu eta aurkitu, eta eskuratu ere, bai. Kontua da... Ez dut uste, nondozkat, ez dakit. Kontua da, esan kontatu nien entzulei, eta, nire airpotak nire eskutan ez zeudela. Ez dakit oso ondo noiz eta nola, baina uste dut erori zaizkidala momenturen batean, eta norbaitek topatu egin zituen, eta berarekin zituen. Eta nik ubikazio bitartez, banekin gutxo gara beraia pertsona horren bizimodua edo tempoak zein ziren, ez? Gau ez hemen, goizian hemen, eguerdian gero berri itzultzen da ona, eta justu, baditute kuadriako lagun pare bat, badaki da hor ingurutik ibil zitezkeenak ordoietan, eta bialdu nien ubikazioaren irudia, eta lagun batek segituan bidalizian argazki bat, bidamen jende hau dago, ze nahiko plaza utxe izaten da goizeko orduietan, astegun buruzuri batean, eta hori izango da, bat ikusten duzu argazkian, baina hemen bospasi pertsona daude. Toron, saioa bukatuta joan nintzen aruntza, hemendik bizpairu minutura dagota, eta igaro nintzen, jende horren artean, eta antxe topatu nuen, nire airpotak zituen pertsona, ze jantzita zuzkan, eta esan nuen, itxura guztia dauka, oiesek izango direla nireak ubikazioak hemen markatzen badu. Eta, baina pentsatu nuen, eta joan, eta hemen, aizu hori nerea data. Eta, egin nuen nahi zantzen udaltzainei deitu esan izu, ez dakit hau egin daitekeen, baina ez dakit pertsona batek hemen dauzkan airpotak, eta etorri ziren nirekin nahizu barkatuta. Eta tipuak zantzen, eske hor topatu nitun, eta nik alaxe da, seguraski niri hemen txerori zaizkit, nintzen ari leporatzen lapurtu zizkidanik, ze banekin lapurtu ez zizkidatela lapurtu, gehiago topatu egin behar izan zituela, eta, sortxe, eman zizkidan bueltan, eta listo, eta nire airpotak berreskuratu ditut, beraz, maite dut ere. Nire airpotak berreskuratu izanaren sentsazio hori. Iesan asko erabiltzen ditut, historia polita. June libintzegon honekin, Baita nire?
puedo ver. Te han dicho mirándote que tu corazón enamora a quien lo ve. Que sale de ti en todas las direcciones. Una luz que debía de ti en esta canción. Entzuleok Amaia Mirandaren Bolero de Plata eder honekin egingo ditugu hurrengo segundtxoak eta segituan Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro podcastean murgilduko gara eta Beñat Baldargi teknikariaren lehen aldi horiek ezagutuko ditugu. Ahora mi pecho es de oro, un ramo de estrellas para ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egun hon entzule. Entzuten ari zaren hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko txokoa. Ikusten dugunaren atzean beti dagoelako lehen saiakera bat. Gaur, Beñat Balda. Bueno, erlazioa musikarekin betidanik izan dut txikitatik, betidanik gustatu zaitelako musika entzutea, bai etxean, bai kontzertuetan, zuzenekoetan, beti gustatu zaizkit zuzenekoak ikustea, txikitatik jo naiz kontzertuetara, eta, hasieran, kontzertuetara jutentzea, eta hastentzea, beste zuzeneko musika zuzenekotik beste gauzetan fijatzen, igual ikusten ez dira. Soinuan, argietan, jendearen lan egiteko moduarekin, badaudela kontzertuetaz kanpo, jendea ateratzen da bere lan egitera, eta hastentzea ere baloratzen beste gauzak musikaz kanpo eta hastentzea fijatzen. Eta, nire gustatu ditzen, hasi nintzen ere nijotzen musika eta hasi zitzen interesatzen, soinua eta, soinu teknikaria asko uste ditzaian nola lan bezala, eta hasi nintzen, begiratzen ean nola nuen hori kasi, edo, argi neukan, nahi nula egin olako zerbait bizitzarekin, lana bihurtzeko, eta hasi nintzen begiratzen, eta soinu teknikaria ikasteko, soinua ikasteko hasi nintzen begiratzen, eta hasi aurkitu nuen, eta ez zidaten hartu, eta sartu nintzen bigarren opzio bezala argietan. Eta, gero ikasten hasten zehala, praktiketan, konturatu nintzen, gustatzen nintzen dela argien mundua, eta, musikari
zure kreatibitatea islatzeko momentu bat edo horrelako, zure alea jartzeko gauza, ez? Eta, lan polita iruditzen zitzaidan, eta hasi nintzen, horrekin, jolasten. Eta, hasi nintzen enpresatean lanean, muntaketak eta horrela, eta, hasitzean gustatzen. Eta lehenengo argiztatu nuena, montaje bat izan zen lehenengoa hasi nintzen egiten, eta kontzertu bat montatzen, praktiketan, horrekin hasi nintzen, eta gara urte bat eta piko neramanean horretan lanean, jendea ezagutzen duzu, eta egin nuen kontzertu bat, Joferena. Ni asko miresten nuen artista bat, eta horri izan zen, lehenengo aldia, gero esan zidatena, ea gustatuko litzadaken, behaiekin zerbait egitea, argiak eta. Eta, nire lehenengo kontzertua argiztapen egiten izan zen Zumaian, Joferen kontzertu batean. Eta, horrela hasi nintzen pixka bat bidea irekitzen, eta jendea fijatzen edo, eta gero hor geroztikan gehiago etorri zaizkit. Lanean hasi zinenean bazenuen ametsik, inoiz sala konkretu batean aritzea edo proiektu zehatz batean? Honetan hasten zenean lanean, daude toki asko gustatzen zaizkizunak, zure hor lan egitea plazerra dela, Euskal Herrian edo esan nahia daukaten tokietan lan egitea, hori plazerra da, eta, amets bezala, euki dezakezu egitea, adibidez nire ametsetako bat, bazen beko batean lan egitea, nire argiztapen egiten, eta hori lortu den Txilmafiaren azkeneko kontzertuan beken. Eta hori dira, sala konkretuak eta horrela lanean aditzea, beti, Bilboko kafean tokia, xarma handia duen tokia, eta ere, badaukazu beste tokiak, emate dizula plazerra, adibidez, Espainiar estatua atzera Madrilera, Bartzelonara edo, zu beste talde batekin edo, zure lan egitera, eta horrek plazerra egite dizu, zure lana hau bada bete behar zaituna egitea, bestela zaila da aurrera ematea lana, hori. Azken urteetan euskal musika eszenan ospe handiko taldeak argiztatzen ikusi zaitugu, nola bizi duzu guztia barrutik? Azken urteetan Euskal Herrian rekorrida daukaten taldeekin ibili naiz, lehen urtean aipatzearren Txilmafiaren azkeneko urtea nuen, azkeneko kontzertuak, Joferekin ere ibiltzen naiz, Bengorekin, eta jendearekin ibiltzen naiz. Eta, hauek ibiltzen dira, beste gandik ikusi duten zure lana ikusi dutela, eta gustatzen zaie egiten duzuna edo horrela, eta kontatatzen naute, eta bertzu aldugun egin aurren urterako birarako, edo adibidez, eta gazten zara prestatzen, begiratzen, zer aldaen egin, pixka bat ukitu desberdina emateko zuzenekoari, eta talde bakoitza lan egiteko era desberdina daukate. Aurkezten dizute behien proiektua, hau izango da zuzenekoa, nahi dugu hau egin, ideia batzuk indatozte, beste batzuk zerotik eta zure kreatibitatea
guzten dizute, bueno, asko referentzia daukate, bueno, hau ikusi dut, hau gustatzen zait, hau horrelako zerbait egitea posiblea da, nola alda egin hau, bueno, Euskal Herrian dauden espazioetan, mugitzen garen espazioetan egiteko, ez? Eta, bueno, aztentza pentsatzen, buelta bat ematen, eta, bueno, pixka bat, proiektu bakoitzari bere ukitu desberdina ematen. Pegatzen dionarekin, daukaten proposamenarekin, bueno, pues, saiatzen desberdinagoa egiten gauzak. Aipatu dituzun amets asko, bete dituzu ja, talde ezberdinekin. Baduzu horrengo helburu handirik? Baduzu etorkizuna betetzeko ametsik? Bueno, bai, badaude gauza asko oraindik ez ditutenak egin, eta gehiago etorriko dira, eta bueno, gustatuko litzaiakena egitea gauza asko daude, badaude hortikan ametsak, ez? Bueno, kanpora ateratzea lanera, horrelako gauzak badaude, eta toki handietan egitea, bai, privilegio izan du egiteko gauza politasko, eta etorriko direnak, eta, bueno, daude toki asko, esatu duzu, hasieran, nola egongo gara olako toki batean, ez? Lanean, eta, bueno, oso ondo dago, esperientzia oso polita dira, eta, bueno, daude, ni oso konten, etorri denarekin, eta etortzen dena etorkizunean, gustu asko hartzen, eta bueno, badaude lortu nahi ditudan gauza asko, baina, bueno. Esperientzia handiko teknikaria izan arren, gaztea zara oraindik eta urteak badituzu. Baina zer du gaur egungo Beñat hasi berri hartatik? Bueno, hasi nintzenetik gauzak aldatu dira, gauza potoloagoak egiten gaude, gauza politak eta aldatzen da, hasieran Euskal Herritik hasi nintzen, bai gauza txikiagoak egiten, eta zu lan egiten duzun pertsonekin handitzen doazen bitartean ere, gauza potoloak etortzen dira, eta leheno egiten ez genituen gauzak, adibidez festival ugari, zu miresten dituzun festivalak, zu amestu duzuna noizbait jutea festivaletara, lanean horregotea, gauza oso polita eta betegarria da, eta horrelako gauzak, eskerronekoa dira horiek, gero zure lanean motivazioa aukitzeko, eta lanean segitzeko, eta esfortzua jartzen hor. Zein izan da zure azken lehen aldia, eta zein urrengoa? Azkeneko nire lehen aldia, gauza batetan, ez dakit, beti daude lehen aldiak, beti ikasten dira gauza berriak, beti daude, pentsatzeko forma ezberdinak eta berriak, eta, orain banago egiten, konbentzionalki nik gauzak ez ditu dana egiten, geno. Adibidez, ni beti izan du naiz musikako argiteknikaria kontzertuetan. Eta, orain banabi lantzerkia egiten, denetarik, eta horrek beste percepzio bat ematen dizu argiztapenan, bizitzan, gauzak egiteko beste mimoa daukaten gauzak, eta hori azkenean lan honek badaukana da, ez daukala, ona eta txarra da, ez daukala errutinarik. Orduan, badaude beti gauza ezberdinak egiteko, eta ez daude ordutegi asko, ez daude ordutegiak, ordutegi oso traketxak edo aldrebesak dira, eta daude beti lehenaldiak, beti daude lehenaldiak, beti juten zera toki berri batera, beti da beste toki batean, errepikatzen duzu, baina hori da polita ere, beti toki desberdinetan egiten duzula lana.
eta urrengo urtean lehen aldi asko, adibidez, beste tokietara jutea lan egitera, kanpora, eta horrek, betetzen dizu. Entzuleo, goizeko 10:57 onarte, esan da bezala, Pablo Zurutuzak ondutako lehen aldiz berriro podcastaren 5. atala. Oraindik izango ditugu beste batzuk, aurten denboraldian zehar, eta arekin murgilduko gara, artista, sortzaile eta hauen ingurukoen lehen aldi horietan, eta lehen aldi horietatik gaur egungora izandako garapenean ere. 2 minutu eta informatiborako tatxanda izango dugu, azken ordukoari helduko diogu segituan estudio zentraletatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson, Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson, Lake and Palmer supertaldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok, bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko Donostiako estudio zentraletara, Lander Martínez lankidea, antxe dugu eta. Segituan, hartuko dugu Donostiatik seinalea, azken ordukoari heltzeko, Lander Martínez, nahi duzunean. Badiru arazoak ditugula, Donostiarekin bat egiteko, baina segituan izango gara azken ordukoari heltzen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esandako azken ordukoaren bilarari gara saiakera egiten, Donostiako estudiotan Lander Martínez lankidea. Lander, nahi duzunean?
Egunon, bigarren kafeko lankidei eta baita zuei entzuleoi ere. Donostiako Harrera Sarea plataformak kezka handia adierazi du Sirena Aterpetxearen egoeraren aurrean. Baldintza oso urriak eta mugatuak dituela salatu dute. Orrutegi eskasak, berogailu falta eta plaza eskasia nabarmenduz. Harrera Sareak kezka handia adierazi du Sirena Aterpetxearen egoeraren inguruan, hotzaren aurka babesa emateko pentsatutako baliabideak 4 gauez bakarrik ireki dituela ateak tamaldu dute. Gaur azken gaua izanik, hirian muturreko temperatura baxuak eta elurra egiten ari denunean. Elkarteak ohar batean adierazi duenez, Donostian kale egoeran bizi diren pertsonak 500 baino gehiago dira eta udalak muturreko hotzaren aurrean 40 plaza soilik eskaintzen dituen aterpetxea baliabide bakarra izatea nahikoa ez dela salatu dute. Era berean gogora ekarri dute azken hilabeteetan Donostiako kaleetan lo egiten zuten 2 pertsona hil direla eta prebentziozko eta eraginkorrak diren neurriak abian jartzeko eskatu diote udalari. Gainera, Sirenako plaza kopurua txikia izateaz gain aterpetxearen baldintzak oso urriak eta gutxienekoak direla salatu dute. Bestalde, ezarritako ordutegiak berrikusteko beharra azpimarratu dute ere, gaueko 10etan ireki eta goizeko 8 isten baitute aterpetxea. Eta muturreko klimatologiari aurre egiteko ordu erabilgarriak luzatzeko eskatu dute. Bestalde, Estatu Batuen interbentzioan Cilia Flores Nicolas Maduroren emaztea zauritu zela eta ondoren epailearen aurrean bendatuta agertu zela jakinarazi du CNN-ek. Edabidearen esanetan Nicolas Madurok eta Cilia Flores berak ihes egiten saiatu ziren eta momentu hartan zauritu ziren biak. Floresek izan zuen lesio gogorrena buruan kolpeo bat hartu zuen ihesean zioala. Ameriketako Estatu Batuetako Delta indarreko operadoreek atxilotu ostean eman zizkieten lehen sorospenak konplexutik atera ondoren, iturrien arabera. Maduro eta emaztea auzitegietara joan ziren astelehenean ageriko lesioekin eta Floresen abokatuak epaileari adierazi zion berak lesio handiak jasan zituela baiketan. Gainera, uste da ustura edo hematoma larria izan dezakela saietxetan eta abokatuak erradiografia eta ebaluazio fisiko oso bat eskatu zuen etorkizunean Floresen osasuna bermatzeko. Epailearen aurreko agerraldian Flores balantzak ari zen eta burua makurtu zuen batzuetan eta Madurok esertzeko eta altxatzeko zailtasunak izan zituen une batzuetan. Bertan zeuden erreportarien arabera, salako Floresen zirriborroek buruan bendak zituztera erakusten zuten. Ameriketako Estatu Batuetako funtzionarioek lesio arinak direla esan dute. Eta voluntarioen koalizioa delakoak Kiev babesteko nazioarteko indar baten sorrera iragarri dute Parisen. Ukrainaren aliatuen erabakiaren ostean, Pedro Sánchezek kongresuko alderdiekin erabakiko du tropa Espainiarrak Ukrainara bidali ala ez. Europako herrialde gehienak, Kanada, NATO eta Ukrainarako Ameriketako Estatu Batuen bidali bereziak Eliseoan bildu dira adierazpena sinatzeko. Bertan, Emmanuel Macron, Keir Starmer eta Volodymyr Zelenskik militarak Ukrainara bidaltzeko asmo akordioa sinatu dute. Sinalea, bigarren kafeko lankidei itzuliko dizuegu orain. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, guerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian, eta guk aurrera egingo dugu, hotzaren inguruan hitz egiteko. Ze, bai, Euskal Herrian hotza egiten du une honetan, eta guk horri ere heldu nahi diogu. Ez naiz ergela baina egun sentia gertzen doa hotza. Hotzak estaltzen du nire gorputzagur esandakoan. Eneko Iturbe hotza egiten duela eta zuk aitzakia baliatu nahi izan duzu hotzaren inguruan aritzeko. Bai, bueno, ni oraintxe bertan zehazten ari nintzen, benetan hotza egiten duen Euskal Herri guztian ze, bira, Tolosan oraintxe bertan 3 gradu egiten ditu. Donostian 7, beroena, oengoz. Beroena Donostian 7 gradu. Bai, Bilbon 4, Gasteizen 1, Iruñan 0 eta iparraldean oraintxe Baionan 4, Azparnen 4, Maulen 0, Donibane Garazin 4. Hotz leko guztietan, ez? Bai, bueno, hori eta elurra, batez ere Kantauriar isurialdean eta Pirineotan, elurra mendietan. Bai. Elurra leku askotan. Bai, horregatik. Autoetan ere, nik gaur goizen... Bueno, barkatu, elurrari dorentxe Tolosan. Elur maluta, hola, bakan batzuk, baina ari dira. Elur guztia. Ze polita. Ez egitein guztia den, elur gutxi, baina nahiko lehorra da,
Nuk esango hori elur guztia denik, Zizturkien bintzat atzo bai. Bai. Eta, bueno, baina, bueno, ondo, kuadriako batzuek ere bidali zituzten argazkiak behaien etxean, elurra nola ari zen, eta, bueno, egia da, elurra egin zuela. Bai. Zehaztu ezakun. Mentxe, Mari Joiturek esan digu gaur goizean beraztegin -6,5. Alegia, 6,5 gradu 0 azpitik. Eta lekun berrin 10 0 azpitik bideli du nere kuadriako batek lanera bidean, begira. Eta zuek hemen 4 gradutara hotza da, hori esaten. Bueno, horrela ez dago. Bai, babira, nik lehenik honekin hasiko gara, temperaturarekin. Badaude herri batzuk nahiko hotzak diranak. Adibidez, Errusian dago Oimiakon izeneko herri bat, leku bat, eta han -61,2 temperatura edukitzera iritsi izan du dira historian zehar, herriaren historian zehar, bai. 61,2 0 azpitik. Baina hori bizitzarekin Siberian dago. Ezin dezuzuk. Hor bailen aipatzen genduen normaltasuna? Hor normaltasun gutxi. Zalantzari baldin bazegoen hau neguan da, temperatura hau neguan iristen dira. Ala ere? Bai, noski, bai. Udaran 20 gradu 0 azpitik egingo ditu eta. Bai, espero. Ez da? Ez, baina, bai. Ez dakit zedek esan. Bai, -70 graduko temperatura mugak horiekin, baina neguan direla, horrek lasaitzen gaituela. Hori da. Asko zobeto sentitzen gara orain. Alare, badaude beste leku aipagarri batzuk, 60 azpitik gradutara iritsi izan du direnak. Hauek dira Yakuts, Errusian ere hau, eta Esnak, hau Kanadan. Haue bi toki hauek daude nahiko iparraldean. Konturatze, begiratze baldin badegu mapan, Errusian daudenak Siberian daude, eta Kanadan nahiko iparraldean dago Esnak. Baina hala ere, badago beste leku bat errekor guztiak hautsi dituna. Dala? Hau da, 1983ko uztailaren 21ean, Errusiarren Vostok basean, Antartidan, bertako estazio meteorologikoan erregistratu zen 89,2 gradu 0 azpitikan. Zenbat? 89,2. Eta, gainera gehiago esango dizet. Hau da, temperaturaren duplantisa, esango du. Ze bere errekorrak hausten doa. 2010ko abuztuaren 10ean, 83,2 0 azpitikan. Eta 2018ko uztailaren 5ean, 88,6 0 azpitik. Orain, esan hotza dakazuela. Hotzak gara, baina zuk hotzaren inguruan hitz egiteak ez du laguntzen gainera, nik gero eta hotz sentsazio handiagoa daukat. Bani honekin... Zu, epentzen ari zara honekin goxatu egiten zaitu honek. Bai, zeni oso hotzalea naiz, niri hotza gustatzen zait, eta gaina, gehiago esango dizuet, hasta hauetan temperatura honekin kuadriakoak terrazan jarri gara. Begira, horixe galdetzen zidan aurreko nere amak esaten zen. Baina, eguraldi honekin, kanpan dagoen jende hau, nor da? Zer egiten dute? Eta nik esan nion, erretzaiak izango dira asko ziurrenik, ez? Erretzaiak eta gure kuadria. Eta zure kuadria, begira hor dago, Berak galdetzen zuen, nere ama galdetzen zuen, nor esertzen da kalean. Erretzia ez da pixkat 2000 eroa. Repuntatzen ari da, guruntzko joera du. Uste dut ikerketek diotela gazten artean alkola eta tabakoa atzean geratzen ari direla. Osasuntxuagoak direla gazte hauek. Bai, baina ez da, nik azken aldian tabakoa eta lixentik ikusten du gazten artean. Baina daturik ez daukat, beraz horretik galdetu izut pixkat zuen sentsazioa nolakoa ote zen. Zure kuadrian zema zarete? Kuadrian gera 15 pertsona. Erretzaileak? 2. Bai, nire antzeko. Bai, baina alare, badaude beste kuadri asko, nik zizurkilo kasua esango dut.
kuadria osoak eta osoak erretzen dutena. Zizurkien bada, ez dakit, zergatik, baina bai, nahiko desente erretzen da, gazteen artean. Bai. Pena bat ez da inogozu oso heiterra zara. Bai, bastante, baina izu. Ez dakit, ez dakit, estoizismotik edo bizi dudan zerbait dena, baina alaxe asumitu dut. Bale, eta orain, temperaturak ikusita, hitz egingo dugu, izaki bizidunez. Lehenik hasiko gea landarekin. Landareak, haien mekanismoak dituzte hotzari aurre egiteko. Eta horiek bi estrategia nagusitzen dira. Iesa eta tolerantzia. Iesa, egiteak esan edu, estres horren presentzia minimizatzeak. Eta hori nola egiten dute? Bizizikloa aldatuz, laburtuz, ostoak eroriz, eta bueno. Eta hori izango litzake, horri deitze zaio, iesa. Eta tolerantzia berriz da, hotzak eragindako asaldurei, aurre egiteko trebetasuna dutenean. Hau da, adibidez, haien zeluletan aldaketak izaten dituztenean, eta nolabite izotz kontrako proteinak jariatzen dituztenean. Landare, hori landareen kasuan. Gero, badaude, hau askotan esan izan du da, hegaztien portaerak eguraldian iragartzen lagun lezakela. Adibidez, neguan beleak nahiko baxu egan egiten dutenean, hotza datorrela esan nahi du. Zegoen iragarki bat telebistan gaztelaniaz zen, baino nik iragarki horrekin ikasi nuen, cuando el garrajo vuela abajo, hace un frío del carajo. Zen, fabada asturiana edo horrelako zerbaiten iragarkia zen. Esaldi hori, hau ikertzen ari nintzela, esaerazar bada, nik enuen esaerazarra ezagutzen, Ipar belea deitzen zaio euskeraz, ez dakit belearekin alde nabarmena duen, Corvus frugilejus da hori, eta besteare, ez dakit nola den, baina. Ni sartu nahi zuen azalpen batzutan, baina ez dut asmatzen zein den diferentzia egia esan. Corvus corax da belea arrunta eta Corvus frugilejus da grajo deritzon hori, esaerari izen ematen diona, gaztelerazko esaerari, eta euskeraz ipar bele, bereziki harra. Zoologoren batek azaldu beharko digu beto. Egia esan bai. Eta beste hegazti bat, aipatzeko, buztinikara zuria. Hauek, txolarre antzeko txori batzu dira, baina buztan luzeagoarekin, eta antifaz txuri bat izango balute. Oso hegazti dotorea. Nik ingurugiro asignaturan, ingurugiro ikasgaian, ikastola garaian, batxillergoan edo DBH-en izan zen, ikasi nuen hegaztietako bat. Gazteleraz, señorito, egiten zaio. Señorito, ez dakit. Buztanikara txuria eta badago, buztanikara horia ere. Gutxiago ikusten da. Hemen bintzate, ez dakit, horia, araxez, isuri alde honetan edo bai arauetan bintzat, uste dut txuria asko zoikoagoa dela, hori ikasin menik bintzat. Txuria ikustean, esan nahi du hotza datorrela, eta bereziki elurra. Hau, honi, elurretako txoritxoa deitze zaio, askok elurretako txoritxo deitze diete, eta, hirietan, buztinikara zuria ikuste baldin badugu, hirietan ez dut uste, baina herrietan buztinika zuria ikuste baldin badugu, elurra datorrela esan nahi du, baina hotza hori ziur eta agian elur pixka bat. Eta orain, izaki bizidunekin bukatzeko, ugaztun espezieko askok, neguko temperatura baxuetan, bizirik irauteko hibernazioari esker bizirauten dute. Eta hibernazio hori loaldi kontrolatu eta luzea da, non metabolismoan gorputzeko temperatura eta arnasketa eta bihotze ritmoa oso baxuak diren. Eta animalia batzuk, lanola, marmotak, hartzak eta Richardsonen kategoriak, prozesu horretarako prestatzen dira, gorputzeko gantz kantitate handiak metatuz garairik beroenetan. Richardsonen kategoria, Bai, enuen ezagutzen eta hau ikertzen ari nintzela, deskurritut Richardsonen kategoria.
triangelu beltzone. Irentsita laguntza. Eta amaitzeko, zati honekin amaitzeko, D vitaminak funtsezko rola betetzen du, gure organismoetan, ez ur osasunean eta immunitate sisteman, sendotzean esku hartzen baitu nagusiki. D vitamina eguzkitan egotearen bidez lortzen denez, garrantzitsua da negua, ez ahaztea, eguzkiaz. Munduko zenbait lekutan argi orduak oso txikiak direnean argi hori iturri dietetikoekin erregulatu daiteke, gabeziak saihesteko. Orduan, ze iturrirekin bete dezakegu? Lehenik eta behin, arrain koipetsuak, ala nola, atuna, izokina eta berdela. Hauek D vitaminaren iturri onenean artean baitaude, eta gibela ere. Nik egia esan, behin ez gibela gan. Gure familian ez zaio ez alde bateko amonari eta ez besteko amonari gustatzen du. Beraz, nik gibela ez dut. Oso gibel zalea naiz, eta duela gutxi, bendoren 24ko bazkari egin nuen elkartean, eroetxe izan du nire elkartean hemen Tolosan, eta guk bagenuen kuadriako batek ekarritako arkumea, haren baserriko arkumea, eta pikatxa, arkume barrunbeak eta ekarri zituen, eta ura prestatzen ari ginen, horrekin horrelako nahaskia edo tortilla, nahaskia egin genula, arrautza zehatu gabe. Eta zalako batean lagun bat iritsi zen da antxe oiasko bat erosi zuela ondia kuadria guztian entzat, kiston oiasko puska. Baina konturatu oiaskoa garbitu gabe zegoela. Eta hasi zen, burua moztu, barruak ateratzen, eta olako batean barrutatik atera ziren bi oiasko gibel, majoak. Ez bi izan daitezke? Ez, gibela bakarra izan behar du. Giltzurrunak bi dira. Bi puskatan bezala zegoen egia bakarra izan behar du. Eta bi giltzurrunak, eta orduan nerekin zegoenari bizitza asko bizizan duen pertsona horitako bat, ia 70 urtetatik gertu galdetu nion, eizu Xabier. Hau, jaten aldata. Hoixe jaten dala. Bueno, antxe biok sukaldean ginela, plantxa piztu, eta gibela horrela xarratan moztu, giltzurrunak erditik, eta plantxatik plas pasa hori pixkatekin, dagatza pixkatekin, kate horien jangeritu, ni oso gibeltzalean naiz, ni oso barrun bezalean naiz, esan, Baina, badauzkagu soluzioak gibelik jaten ez duenaren ere. Hori da, esan ditut, atuna, izokina eta berdela adibidez. Eta baita, D vitamina dute, baina kantidade txikiagoetan adibidez, arrautzaren gorringoak, gazta eta ontsuak. Zepenago, juri ez zaizkiola ontsuak gustatzen, Ez? Ai, ama. Txampiñoiak... Ez da ere. Ez. Fungi munduko ezer. Fungi munduko ezer. Horrela zailo ditu behar? Bai, fungi mundua ez dutatzen. Ingo diogu. Bestela, aukera izango litzateke, komplemento vitaminikoak, edo D vitamina gehigarria duten osagaiak egitzez. Era naturalean baldin badugu, eta baita, edari batzuetan ere, esnea eta zukuan, adibidez. Edari... Batematek ez baldin badu etxetik atera nahi asteburuan, badaki zer jandezaken. Adibidez? Izu, ez du batere aukera txarra proposatu. Baina, elurraren inguruan, hitz egitea itzuli nahiko nukenik. Bai. Bai, elurraren inguruan hitz egin nahi duzula esan duzu? Bai, ez dakit. Zue gustu duzu edo zein lekutan egin dezakela elurra? Ara, banik, hori nuen prestatuta hurrengoa, kasualidade. Ara. Ara, bai, eneko utzi dut, hola. Bai. Lotxagabeak, zaretzen zuek. Beraz, eneko gerantzuna ia badaki, bai hori, zuek zesango zenuke? Galdera da, ea leku guztietan elurra... egin dezaken, hori da galdera bai. Hemen, Garikoitz Goikoetxea, Euskaltzaleak, esan zegun ez? Gogoan duzu?
Metafora bat eta zari zen, Bai, euskararen erabileraz ari zen, eta... Segurazki bigarren kafeko bideorik viralena izan zen. Bai, uste dut baiet, hala dela, eta berak, bueno, bai, euskararen erabilera ipatzeko erabiltzen zen metafora, ez? Elurrarentzako hainbat kondizio behar direla, eta hotza ez dela bakarra, ez? Eta orduan, pentsatzen dut, hemen, nola, erantzuna dela ezezkoa, ez da? Galdera honen erantzuna da ezezkoa. Literalki eriko bagina, erantzuna da baietz. Leku oso tarteka leku xelebrenetan ere elurra egin dezakela. Hori da, baita Saharan eta Karibean ere. Adibidez, Saharan, zehazki Argelian, Ain Sefra izeneko hiri badago, honi basamortuko atea deitze batzuk, eta elurra egin izan du, noiz behinka, egia da, elurteak erregistratuta daudela, eta dira, 1979an, 2008an, 2018an, eta 2021an. Eta adibidez, ni haitu naiz irudi batzuk ikusten, basamortua elurtean, eta oso polila da, egia esan. Interneten bilatu dezakezue, Ain Sefra elurtuta, edo Ain Sefra elurra, edo ez dakit, basamortuan elurra. Olako bilaketaren bate eginda, azalduko zaizue, paraje hauek. Eta baita, aipatu behar da, Karibean egin izan dudula, Sierra Nevada de Santa Maria mendilerroan. Hau Kolombian dago, eta itxasotik 45 kilometro dago. Sierra Nevada de Santa Marta izango da, ez? Bai. Santa Maria esan duzu. Santa Maria esan dut, bai, Santa Marta barkatu. Santuekin naztuta gizajoa. Bai, hainbeste santu daude. Badakizek, Kolombiako mendilerro hau zein den? 100 años de soledad liburuan, Buendia etarrek ibilbideat osatzen dute, eta sartzen dira, oianean, eta itxasuaren erreferentziak ikusten ditugu, baina oso leku menditsuetan, eta, Karibe Kolombiarra da, justu ipar erdigunetik Venezuelaruntz, Kolombia iparraldetik pixkat Venezuelaruntz jota, eta bai, uste dute ez dela oso soikoa, baina tarteka elurra egiten duela, oso leku garaiak direlako, eta segituan bortizki altuera galdu eta itxasura iristen zarelako. Etorren, itxasotik oso gertu dago, oso Karibe da, baina era berean nahiko mendi altua dira. Bai, 5.000 metrotara dago. Atera kontuak. Bai, eta egia da itxasotik baita nahiko gertu da, hola, ni pixkat harritu naiz, itxasotik hain gertu egon da, hain garaiera altua izatea. Itxasotik 45 kilometrora dago. Bai, hau liburuan, antzematen da, edo kontakizun pixkate anarkiko eta magiko horretan, badirudi pixkat flipatzen ari direla, ez? Eta ez dakizu oso ondo liburuan kontatzen denak zenbat kilometro eta zenbat egun eta zenbat denbora eraman duen. Baina, 100 años de soledad telesaia joan den urteko abenduan, alegia 2024ko abenduan, urrian, azaroan, urte amaieran, duela urte eta piku estrenatu zen, esango nuke Netflixen dagoela ikusgai lehenengo denboraldia, eta bigarrengo bat ere bidean datorrela, nolabait 100 años de soledaden lehenengo 50 urteak edo kontatzen ditu. Eta bertan, hori pixkat visualizatu daiteke, nola beraiek bapatean itxasoa ikusten duten, eta bidaietan segituan itxasoa agertzen den, naiz eta oso leku malkartxu, menditxu eta oian itxiak diren, eta horrek ere bidaia egunak luzatu egiten dituen, baina bai, beraiek bapatean itxasoa ikusten dute, eta usten dute galduta dabiltzala, eta hor, euren migrazio horretan, pixkate Makondo herria kokatzen duten bitartean. Eta hau, telesaien ikusten da visualki nahiko garbi, inguru horietan grabatuta dagoelako gainera, bai. Beraz, leku harrigarria da, eta oso zona ederra omen da. Ni naiz Kolombiako inguru hauetan ibili, baditut lagunakan Santa Marta inguruan, eta bisita pendienteak ditut, baina bai, oso inguru interesgarria da, baita klimatikoki ere, literatur zalea balin mazara, eta errealismo magiko zalea balin mazara, are gehiago oraindik badaudelako horrez, Makondoko trena inspiratu zuten iparraldeko tren batzuk, eta, nolabait, ulertzen da, zertzegoen Gaboren buruan, hau dena visualizatzen zuenean, eta imaginatzen zuenean, bai. Tira, eta hau dena kontatuta, ez dakite, elurraren inguruan eta hotzaren inguruan ari ginen, eneko beste zerbait geratzen zitzaigun. Bai, azkenengo galdera badaukat. Nola bustitzen gara gehiago euripean, Oinez edo korrika? Nik behin ikusi nuen, Andreu Buenafuente eta Berto Romerok. Bai. Telebistan, ez dakitzekatetan zeukaten saio batean egin zutela froga hau. Bai. Uste dut Bertok ikusi zuela Mythbusters, badago
saio bat, Cazadores de mitos edo horrelako bat egiten dituztenak horrelako probak eta hor zerbait ikusi zola eta gero egin zutela eta ikusita sekzioa hala ere oraindik ez daukat argi zein den erantzun egokia. Nik hemen esan beharra daukat, uste dudala, analisi serio bat egiteko, euri mota ezberdinak aztertu beharko liratekela. Eta denetan ez dela gauza bera gertatzen, baina ez da egiteneko zerrakarra. Eta bai, egia da. Zure korrikaren abiadura baita ere, ez da berdina nik korri egiten dudanean zenbat bustitzen nahi zen, edo ez dakit, Xakarri Richardsonek korrika egiten duenean zenbat bustitzen den. Bai, kontua da hemen, gero eta euri gehiagoa aritu, zure bustitze horizontala ere gehiago dela. Bai, hori da. Euria zanpatzen duzulako gorputzarekin, eta Asirimiriaren kasuan, oinez edo korrika ziurrenik, oinez gutxiago, korrika gutxiago guztiko zara, baina euria sendo ari duenean, uste dut hor. Bai, egia hemen ez dagoela erantzun zehatzik. Ze asko hemen, nola egiten duen euriak, zure gorputzaren itxurak, zure abiadurak, nondik norakoak, eta, gauza asko haude aztertzeko, baina esan daiteke adibidez, bi pertsonek demagun minutu batez batek minutu batez egiten baldin badu korrika eta besteak minutu batez oinez, biak euri beraren azpian gorputz eta gorputz berarekin esan dezakegu korrika ari dena gehiago guztiko dela, ze inigo zuk aipatu duzu korrika zoazenean, horizontalki bustitzen. Bai, horizontalki, busti gehiago bustitzen zarela. Orduan, hori da erantzuna, baina ez dago erantzun zehatzik, esate baldin badegu, ez dakit, bi gorputzak bat altuagoa da, bestea bajuagoa edo euri ezberdina ez dago zehatzik, ez da, noski, 100 metro egite baldi badute batek korrika eta besteak oinez, kasu horretan, oinez doana, gehiago guztiko da, baina minutu batez, hor ja gauzak aldatzen hasten dira. Ze optimista, eneko pentsatuz guk 1 metro minutu baino azkarra goiengo dugulago, Juri. Ez esan, minutu baten egin behar dezunekan, 1 metro. Ni euria ari badu, etxean geratzen naiz. Ara, gure markesa burgesa. Entzuleo, goizeko mikak eta 29 minutu, eneko iturberekin aritu gara, zera, euriaren, hotzaren eta elurraren inguruan, baina gartxotun zain letona ate joka dugu, doinuetatik garatago podcasta osatu behar dugu, eta orain digo Juri Zeizarekin, gutunen inguruan eta zigiluen inguruan, eta aritu behar dugu azken minutetan, entzuleok. Beraz, geratu hementxe gurekin, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Maggie Rogersen Alaska kantua izango da. Maggie Rogers estatu batuar kantautorea da, eta esango nuke bere doinuek folk, pop eta elektronika uztartzen dituzela. Alaska kantua ekarri nahi izan dizuet, izan ere nahiko birala egin zen bideo batean ezagutu nuenik Maggie Rogers. Bertan, Pharrell Williams ekoizle ezagunak bere kantu bat entzuten zuen, gare hartan Maggie Rogers, ez dakiz, eskolatan, produkzioa ikasten ari zelako, eta lehen entzunaldian Pharrell Williams ekoizle famatuaren erreakzioa grabatu zuten. Eta gaur ekarri dizuedan kantu entzutean, Pharrell Williams ekoizle ezagunak ez ere esateko ez zuela aipatzen zuen. Hau da, kantua benetan borobila zela,
izugarria zela, eta horregatik Mary Rogers zoriontzen zuen. Nola ez, bideo hori birala egin zen, eta esango nuke, Mary Rogersi ere eman ziola, akaso une horretan behar zuen bultzada bat. Egia esan, kantua oso freskoa iruditzen zait, ez dakit barne bidaia bat kontatzen duen, metaforikoki edo Alaskan bertan egotzen baina benetan asko gustatzen zaidan kantua da, izan ere ekoizpena fina da, baina oso eraginkorra. Esango nuke elementu gutxi dituela, baina oso ondo aukeratuta eta bai kortasun hori ere adierazten duela Magik. Beraz, Magi esan dizuet deno, orain Magi, nahi duzuen bezala deitu. Nik Magi dituko dio, Mary Rogers. Hemen duzue Alaska kantu buska. I was walking through icy streams that took my breath away. Moving slowly through westward water, over glacial plains, and I walked off you, and I walked off an old me. Oh me, oh my, I thought it was a dream, so it seemed. And now breathe deep, I'm inhaling. You and I stare in between. Leave me be, I'm exhaling. You and I stare in between. You and I stare in between. Cut my hair so I could rock back and forth without thinking of you. Learn to talk and say whatever I wanted to. And I walked off you, and I walked off an old me. Oh me, oh my, I thought it was a dream, so it seemed. And now breathe deep, I'm inhaling. You and I stare in between. Leave me be, I'm exhaling. You and I stare in between. Hortxe entzun dugu Mary Rogersen Alaska kantu itzela. Aste honetako bigarren gomendioa Kevin Morbyren Harlem River izango da. Interneten arakatzen aurkitu dudan artista estatu batuarra da, kantautore hau, indie folka lantzen duela esango nuke, eta ez nekien, baina bertako estenako nahiko ikur garrantzitsua omen da. Nola ez bere kantu ezagunena ekarri nahi izan dizuet, eta pixkat Nueva York edo bertako inguruko ibai baten irudia edo irudiaz ari dena ez. Zergatik gustatu zean, egia esan folk klasikoa iruditu zait, baina ez dakit badu ere halako eragin bat rokarena eta batez ere bere ahots sakona. Nola ez badakizueni ahots zalea naizela benetan eta bere ahotsak erakarri nau. Kasu honetan letrek, paisaia urbano
hori deskribatzen dutela esango nuke, izan ere kantua oso narratiboa da, letraria ditzen badiozue, eta benetan ederra, melankolia puntu bat ere badu, baina oso ederra da. Beraz, aste honetako bigarren gomendio gisa, Kevin Morbyren Harlem River. Harlem River, talk to me. Tell me what you think about Harlem River. I'm in love, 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 love. Harlem River, talk to me. Where we headed now? Harlem River, I'm in love, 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 love. All because of you. In my pearl and my diamond shoes, I've climbed a cloud, now I've stole the moon. Harlem River, all because of you. Harlem River, swallow me. Put your hands around my neck. In Harlem River, I can't breathe. They've got the lights down now. In Harlem River, give me wings. Put my head up in the clouds. In Harlem River, all because oh, I'm nowhere now. Harlem River, tell me, is it true that in my pearl and my diamond shoes I've climbed a cloud, now I stole the moon? Harlem River, all because of you. Hortxe entzun dugu Kevin Morbyren Harlem River kantu puska. Aste honetako hirugarren gomendioa Jackson C. Franken Blues Run the Game izango da. Jackson C. Frank 60garren hamarkadako folk kantautore estatubatuarra da, hau ere bai. Eta informazioa arakatzen nebilela, ikusi dute, ez dizkizuet hemen aipatuko, baina bizitza benetan gogorra izan zuela eta dirudinez, horrek ere eragina izan zuen, bere musikan, pixkat galerari eta beti minari eta bakardadeari kantatzen zion artista zen, eta gaurkoan bere abesti ezagunena ekarri nahi izan dizuet esan bezala, Blues Run the Game. Gitarra akustiko soil bat du, badakizue edo azken aldian halako artistak ekartzen ari naiz, benetan gitarra bat soilik erabiliz, horren beste transmititzeko gai den jendeak maitemenduta naukalako, eta kasu honetan Jackson C. Franken letrak ere esango nuke ez direla aurrekoak bezain narratiboak, are sinplagoak direla, baina indar emozional handia dutela. Iluntasun puntu bat ere badu, baina oso zintzoa den iluntasuna, esango nuke. Interneten informazioa arakatzen ari nintzela, topatu dut Frankek disko gutxi grabatu zituela, baina eragin handia izan omen zuen ondorengo folk artistetan, eta askok kultuzko
figura gisa dute. Beraz, nik duela gutxi deskubritu dut, eta gaurkoan zuei ekarri nahi izan dizuet, Jackson C. Franken, Blues Run the Game. Catch a boat to England, baby, maybe to Spain. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Send out for whiskey, baby, send out for gin. Me and room service, honey, me and room service, babe, me and room service, well, we're living a life of sin. When I'm not drinking, baby, you are on my mind. When I'm not sleeping, honey, when I ain't sleeping, mama, when I'm not sleeping, you know you'll find me crying. Try another city, baby, another town, wherever I have gone. Wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues come following down. Living is a gamble, baby, loving's much the same. Wherever I have played, whenever I throw them dice, wherever I have played, the blues have run the game. Maybe tomorrow, honey, someplace down the line, I'll wake up older, so much older, mama, I'll wake up older, and I'll just stop all my trying. Catch a boat to England, baby, maybe to Spain. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Hortxe entzun dugu Jackson C. Franken Blues Run the Game kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa, uste dut lehenago ere programa honetan gomendatu dudan artista eta akaso kantuari izango dela, baina errepikatu egingo dut, ala bada zen izugarrizko kantu puska da. Auroraren Warrior ekarri nahi izan dizuet, Aurora benetan artista ezaguna da, Norvegiakoa, eta ibilbide luzea duen arren nik hasierako kantu horietako bat ekarri nahi dizuet. Eta gainera ez diskokoa, baizik eta zuzeneko sesio batean aurkitu dudan bertsio akustikoa. Zeina, izugarri maite dudan, hau ere, harmonia eta gitarraz soilik baliatzen baita izugarrizko emozioa transmititzeko. Aurora artista puska bat da. Kantu hau berez nahiko atmosferikoa da, baina esan bezala gaurkoan biluzik ekarri dizuet, eta benetan Auroraren esango nuke gauza aipagarriena ahotsa dela ere bai, oso adierazkorra duen ahots badu, eta kantatzeko eran ere aukera bali maduzue, bideo bat bilatu zazue, izugarri transmititzen du bere nola esan, ez ahotsarekin bakarrik, baizik eta kantatzeko moduarekin, oso adierazkorra da bere kantatzeko
modua eta minimalista ere bai, kantu hontan behinik behin. Esango nuke, Aurora definitzeko gauza bat oso originala dela, oso pertsonala dela, eta benetan ez duela parekorik. Hori esan baritzu nik, asko maite dudan artista bada, eta gaurkoan, aste hontako gomendioi, agur esateko ekarri nahi izan dizuet. Beraz, urrengo astean entzungo du elkar, entzule maitea, bitartean ondo segi eta gozatu Auroraren Warrior abestiaz. Aio! I fall asleep in my own tears. I cry for the world, for everyone. And I built a boat to float in, I'm floating away. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful. And I built a cage to hide in, I'm hiding, I'm trying to battle the night. Let love conquer your mind. Warrior, warrior, just reach out for the light. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I stand behind the wall of people and thoughts, mind controlling, and I hold a sword to guide me. I'm fighting my way. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful, and I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night. Hide, let love conquer your mind. Entzuleo goizeko 11:49 minutu Gartxotun Sain Letonaren Doinuetatik haratago podcastarekin egin ditugu azken minutuak, baina azken kantu hau baliatuta murgilduko gara gure urrengo gailean. Gaurko eguerdiko 12etara eramango gaituen, azkenean oso maite ditugun gutunen inguruan aritu behar dugu. Eneko Inigo, zuek gutun asko jasotzen dituzue? Ez. Ez. Egia esan ez. Nik gutxi, baina batzuk. Pixka bat gehiago, saiatu zarelako Bai. zure unibertsoan, postalak garrantzitsuak direlako, eta jendarekin harreman hori egin duzulako, baina gutxi baita ere, ez da, Inigo? Bai, gutxi, orokorrean gutxi. Bai, kontua da, aipatu dugu, geroz eta gutun gutxiago bidali eta jasotzen ditugula, eta gaur, urtarriaren 7 zigiloaren mundu eguna denez, nik hementxe zerrenda bat osatu dut, gutun batzuk lortzeko. Gustatuko litzaizueke gutun batzuk lortzea? Ilusioa egiten du, gutuna jasotzeak, beraz? Bai. Adibidez, lehenengo gomendioa. Disney zaleentzako, ezakitzuek Disney zaleak zareten, Disneyen egia esan pertsonaia asko daude, agian Disney orokorra, agian horrela bere horretan ez zarete zaleak, baina agian Mickey Mouse gustatzen zaizue, edo Cars pelikulako pertsonaiak, edo Edurne Zuri, edo Elsa, edo dena delakoa. Kontua da, zuk gutuna idazten badiezu beraiek, bueltan, gutuna bidaltzen dizutela etxera. Eta bidaltzen dizute, idazten dute gutun bat, eta beraien argazki bat autografoarekin. Beraz, zuk idazten baduzu, jaso ezakezu, Disneyen gutun bat, ez apolitia? Bai, ez dakit. Ez zaizu gustatzen? Oso erreala denez. Nola erreala? Baina adibidez, benetako Jack Sparrowk idazten dizu? Hori da, zuk bidali diezaiokezu Jack Sparrowi gutun bat, eta gero Jackek erantzun egiten dizu. Niri oso polita, ez zaizu gustatu inigo. Piskat ia egiten zait. Baina ez da ia. Baina da performance bat. Baina agian zuretzat ez, baina inguruan balin badituzue
seme-alabak, ilobak, lagunen umeak. Badan modu bat beraien idazteko joera, garatzeko eta sustatzeko. Eta ilusioa uztartzeko. Bai. Kontua da, esan dudan bezala, lehenengo zuk idatzi behar diezula. Karo, bai, logikoa da. Eta gutun hori bidali egin behar dela. Eta nora bidali behar da, zagian entzuleren bati interesatzen zaio hau, gutuna bidali behar da, Walt Disney World Communications, idatzi behar duzu hori, gero, idatzi behar duzu ze pertsona irentzat, den, badibidez, Jak Esparro entzat, eta da P.O. Box 10040 Lake Buenavista, Florida. Elbidea horixe da gutuna Floridaraino bidali behar duzue, gero nahi balin baduzue Jak Esparrowek erantzutea. Jak Esparrowek gainera euskeraz ez du jakingo. Agian bai, Bai. Ez dakit. Ez dut uste. Floridaraino bidali behar balin bada, Floridan euskaldunak badaude, baina... Jaialaian eta... baina nik uste dut ingeles eza, agian... Idatzi beharko diozula. Inigo Disneyen ez izu gustatzen. Zuen seme-alaben ingeles gaitasunak eta pixkal lantzeko eta aukera polita izan diteke eta bide batez gutunak idazteko eta horrek ero aitzaki emango die beste jende bati ere euskeraz gutunak idazteko ondo. Venga, let's think in positive. Venga, baina Disney itzaizu asko gustatu. Uste dut urrengo bat zaizula gustatuko ez da, baina kontatu egin behar nizuen. Erregeak eta, zer? Errege eta erreginak? Europako monarkiak? Uste nuen mago eta zari zinela. Ez. Nahiko gutuna bidaltzeko joera izaten baita. Monarkiak. Zer nahi esatea. Berai gutun bat idaztea esan edo? Kontua da, Europako hainbat errege eta erreginek zukala eskatu ezkero gutuna bidaltzen dizutela etxera, baina bete behar dituzu hainbat ezaugarri. Adibidez, ni aritu naiz begiratzen Ingalaterrako erregarekin harremanetan jartzeko zer egin behar den, bera omen da gutun gehien bidaltzen dituena. Gustatuko zaizkio, gutunak, edo ez dakitza gertatzen du, baina bera da gutun gehien bidaltzen dituena. Baina kontua da, bidaltzen dituela. Urtebetetzeak zoriontzeko, hori bai, izan behar duzu, izan behar da, zure 100. edo zure 105. urtebetetzean. Eta 102. Ez du balio? Ez du balio. 100 urte egiten dituzunean, edo 105 urte egiten dituzunean, orduan gutuna bidaltzen dizu Carlos erregeak. Hori zer, zaila, agian ez gara iritsiko, 100 urte egitera. Gauza doen bezalaxe, guk 100 urte betetzerako, eta lehenengoan izango naiz, eta lare asko falta da, beteko bagenitu ere, ez dakit posta zerbitzuri geratuko den munduan. Bueno. Hori egia da. Ikusi beharko dugu. Baina agian daukagu orain entzuleren bat, 89 urte dituena, Laizter 100 urte egingo dituena, eta aizu hemen... edo Laizter 105 egingo dituena. Laizter 105 egingo dituena, eta txantxa egitagatik edo, jakizue, 100 eta 105 urte betetzeetan, erregeak gutuna bidaltzen dizula. Bestela, urte betetzen ez bazaizue gustatu, ezkontza urte hurrenetan ere bidaltzen ditu. Zenbagarren urte hurrena izan behar du? 60, 65 edo 70. Eta gero kontua da, behin bidaltzen dizula, mezu hori, gero urtero bidaltzen omen dizu. Ni orain iritsiko nintzateke lehenago 100 urte betetzera, 60 urte ezkonduta egotera baino. Gaur bertan ezkonduta ere. Zamarrizun, ez hau ezkonduta orduan, 60 ezkontza urte hurrena, zailtxa mar, inigo. Hori baino, gaur bertan ezkonduko banintz, nire ezkontza urte hurrena iritsiko litzateke nik 100 urte eta 6 abete justu izango nitunen 6 abete eta 2 egun. Eta beraz, 100 urte betetzearena. Kasu honetan, pentsa, zer den kontrastea. 100 urte betetzeko aukera askoz gehiago ikusten ditut bai. Nire 60 ezkontza urte hurrenera iriste baino. Bueno, hau ere etzaizu gustatu. Dena den, entzuleren batek asmoa balin badauka, jakin dezala, gov.uk, hor sartu, eta antxe dago... idatzi behar duzuna erregeak zuri mezoa bidaltzeko, bale. Disney etzaizua gustatu eta monarkiaren mundu hau etzaizua gustatu. Mona Lisa gustatzen zaizue? Bai. Bueno. Mona Lisa bai. Badakizue Louvren Mona Lisaren ondoan postontzi badagoela? Bai? Bai. Da Vinci ez zizu erantzun. Kontua da, inoiz Leonardo da Vinciren Mona Lisa bisitatu baduzu Parisko Louvre museoan, agian ikusiko zenuen postontzi txiki bat dagoela, han ondoan, baina kutxa hori ez dela bisitariek museoarekiko iritziak edo feedbacka edo usteko, ez Mona Lisarentzako gutunak biltzeko omen da
Ze gutun mota diren, aritu nahi zarakatzen eta lurreko ordezkariak esaten dute, batzuk egiten dituztela Leonardo da Vinciren bizitzari buruzko galderak, baina beste batzuek Mona Lisari berari aholkuak eskatzen dizkiote. Maitasuna adierazteko ere erabiltzen omen dute. Jendea Mona Lisarekin maite minduta dago, eta maitasun gutunak idazten dizkio. Eta batean ere, ezkontzeko eskua eskatuz ere, idatzi omen diote. Eta gero lurreko langilek gutun horiek irakurtzen dituzte, eta sekulako sorpresak. Hemen kontua da, Leonardok Lisa Gerardini, Florentziako zeta merkatari aberatxearen... Zue, ez zara eunoteta iritsiko martxontan. Merkatari aberatx baten emazteari egindako erretratua dela Mona Lisa, eta mendeetan zehar bihotz ugari laportu dituela Mona Lisak, antza denez, gutun ugari jasotzen ditu Mona Lisak Louvre museoan. Ez dakigu oso ondo noiz jarri zuten, baina antza denez aspalditik urteak eta urteak dira, jendeak gutunak usten dizkiola eta loreak usten dizkiola Mona Lisari. Kontua da, postontzia Louvren dagoela esan dudala, baina Louvrera joan gabe ere bidali diezaiokezu gutuna. Idatzi berduzu, Musée du Louvre, Service des Publics a la atención de Mona Lisa. Eta antxe, Googleen bidatuta ere, edo beste ezin bidatzaietan, ikusiko duze, Mona Lisari gutuna bidaltzeko. Gero, batzuetan erantzuten egiten dute, eta besteetan ez. Bai. Probatu ezakezu. Hau gehiago gustatu zaizu, ezin jogo? Bai, hau pixkat organikoagoa egiten zait, bai. Venga, eta azkena, hau gustatu bertzaizu, bai da, bai. Julietari gutunak. Julieta maitea. Horrela hasten dira, Julietaren idazkariek egunero jasotzen dituzten gutun gehienak. Beronako txoko ezkutu eta magiko batean jasotzen dituzte. Badakizue Beronan badagoela balkoi ospetsu bat, ez? Romeo eta Julietaren historiaren lekukoa dena, balkoi hori dago kale baten, eta kale zalapartatxutik pauso gutxira dago txoko isil bat, eta bertan klub maitagarri bat dago. Julietaren kluba izena du, eta bertan, nazio desberdinetako bolondresek parte hartzen dute, maitasunez, arretaz eta eskuz Julietak jasotzen dituen gutun guztiak erantzuteko. Ze polita, antxe pertsona talde bat, gelatxo batean, gutunak jaso eta gutunak erantzuten. Kontua da, iristen direla gutunak hizkuntza ezberdinetan eta gero sailkatu egiten dituztela, egurrezko kutxetxo batzuetan, eta idazkariak, dira antxe dauden bolondres hauek, idazkari bakoitzak bere hizkuntza dauka, eta hizkuntza horretako gutunak hartzen ditu, eta egiten du, hartzen du jartzen duena, egiten du gutunaren edukiaren laburpen txiki bat, batzuetan beraien artean komentatzen dute, zer erantzungo diogu honi, ze batzuetan mezuak potenteak dira, eta gero eskuz aholkuak emanez eta galderei erantzun egiten dituzte gutun guztiak. Ze ona. Ze polita, bai. Denetan politena hau, ez da? Niri ere ederra iruditu zait, eta gainera jakitea, bantxe elkartzen direla, hainbat, emakumeak omen dira, voluntario hauek, eta, antxe, Beronan turistaz bete eta kaleak lepo, eta gela batean, antxe daude, voluntarioak idatzi gutunak erantzunez, zoragarria iruditzen zait. Literatura klub bat bezala? Bai, literatura klub bat balitz bezala, baina pixka bat pertsonalago mezuak helaraziz. Entzuleok, guk gure gaurko gutuna hementxe amaitu behar dugu, baina bihar beste bat idatziko dizuegu. Goizeko 10:05 abiatuko dugu bigarren kafea. Orain informazioaren txanda hementxe naiz irratian Eneko Goiuri, bihar arte, aio. Aio. Keep calm and bigarren kafea.